Dozenaka herritar elkartu ziren ostegun iluntzean, Ibarran izandako erailketa saiakera salatzeko. Gizonezko batek bere bikotekide ohiari eraso egin zion. Urruntza agindua zuen gizonezkoa emakumearen etxera joan zen, eta bertan egin zuen erasoa. Erasorik ez erantzunik gabe pankartaren atzean, Samalda talde feministako ordezkariak, Kaskubi Ibarrako emakume taldeko kideak eta udala osatzen duten alderdi guztietako ordezkariek bat egin zuten. Miren Elgarrestak Gipuzkoako Foru Aldundiko berdintasun zuzendaria ere Ibarran izan zen. Atzo gertatutako gertakari hasteko eman bartzaio babesa erasotu izan da emakumei eta bere familiri. Eta gaur nahi izan da hoixen. Herriko eragile ezberdinak talde feminista, udala eta emakume taldea elkartu eta hoi salatu. Atzo jakin genuen deialdi bat, talde ezberdinen artean eta denak elkartu ginen. Eta erabaki genuen, zein bar genuen edo nola salatu bar genuen gertatutakoa. Lehenik eta bain erailketa saiakera hau irmoki salatu eta arbuiatu. Bestetik biktimai bere ingurunei eta familiai elkartasun adierazi eta laguntza eman. Eta azkenik gizarte modun erakundeok eta gizarteak bat egin behar deula borroka honetan eta gaur bai erantzun on bat ematen deun eta lanen jarraitzen deun ez gertatzeko olako aferaik ez. Eta bestetik eraso saiakeran gehatuan hortan ze okerrago izan ziteken eta hortan gehatua. Berriz ere aurkitzen gara tamalez indarkeri sexistaren kasu baten aurrean eta benetan kasu honetan eta larria izan den kasu batean eta esan da bezala benetan gure gaitzespen irmoa adierazten dugu, baina era berean nik uste dut adierazi egin behar duguna da erantzun publikorako erakundeen artean eta martxan jarri zen ezkeroztik protokoloaren erantzun publikoa emateko protokolo horren bitartez posible da gaur egunen elkarrekin eta koordinazio egoki bat egitea eta emakume biktimei eta modu azkar batean eta eraginkorrez eta zerbitzuak eskaintzea. Eta alde hortatikan esan dezakegu urrats bat aurrera eman dugula nolabait edo arreta egoki bat emateko. Bikotekide ohia erasotu zuen gizonezkoa ostegunean pasa zen epailearen aurretik. Honek kartzelan sartzeko agindua eman zuen.